Kaixo da noi, Ales Arrate hemen, Geroako dietista eta divulgatzaile zientifiku. Kontutan hartuz pasaden urrixen urtebete paseusala hor Geroan ostiralero kontsultak emoten hasi nitzenetik, nire aholkularitza nutrizionalekuk eta orokortasun batetan bezeruk emaitza onak jasoten egon dizenez, bidixo hau eitsi pentsauot, asalduaz, emaitza horren atzin zein bost arrazoi nagusi egongo lirateken salduaz. Lehenengo arrazoia, hasierako kontsulta egunetik edo lehenengo kontsulta egunetik bezeroarekin hartu emone ona izati. Modu horretara bezeroak komodo sentituko da lehenengo egunetik eta aholkularitza hanka ona sastie albidetuko da. Hau lortzeko bezeroaren lekuan jarri, berarekin empatizatu, bere egoera ulertzen saiatu edota zure buruarekiko zein berarekiko konfiantza erakusti ezinbesteko izango da. Bigarren arrazoia, pazientearen alderdi emozionala edo psikologikoa lantzea beharrezkoa den kasuenetan. Noski, kasurik larrienetan laguntza psikologiko hori eskainiz, eta larritasun gutxiagokoenetan bizi-ohitura osasuntsuen eskutik, suplementazio espezifikoa edota entzuta aktibo zein elkarrizketa motivazionala bultzatuz, kontsulta hauetan. Hirugarren arrazoia, gomendioak pertsonalizatzi. Protokolo generikuk edo beti kopiatzen dizen eskema bardinek erabili gabe. Horretarako ezinbesteko izango da hasierako kontsulta horretatik bezeroaren historia klinikoa, bere ohiturak, jatorduen frekuentzia, bere inguruan nolakoa den, honen inguruko ebaluazio bat egitea. Akordau pertsonalizazioa ez dela lujo bat, baizik eta arrakastaren oinarria. Laugarren arrazoia, jarraipen bat egin eta aurrerapen guztiak neurtze hori. Metrika argisek erabiliz, pisuaz gain, digestioa, egunerokotasunean energia mailak ongizate egoera hori. Horrez gain jarraipenerako tresna digital ezberdinek erabiltzi eta feedback sarriak burutzi. Akordau jarraipenak emaitza onak lortzeko probabilitateak asko handitzen dituzte. Bosgarren eta azken arrazoia, komunikazio ulerterraza, hizkuntza komunean hitz egitea beste modu baten esan da. Istorioak kontatu, benetako adibidea jarri edo emozioez hitz egin eta ez bakarrik nutrienten inguruan. Akordau bezero gehienek ez dituela nahi biokimikako klasik baizik eta argitasunin eta itxaropenin oinarritzen dizen kontsulta batzuk baizik. Geroan daukegun aholkularitza nutrizionaleko zerbitzu horren inguruko informazioen nahiko bazenu, jarri informazioa hitza publikazio honen komentariotan. Eskerrik asko!